Bueno, Iger izan da, guri ere sustean harrapatu zigun gauza, proiektu bat edo, ez? Hasieran pentsatzen genuen 1000 litro egin eta hori izango zela bere bilbidea eta hor egingo genuela hasi eta bukatu eta azkenean ikusi dugu herria, bai lortu dugu, lortu edo bizitu dugu beste esperientzia bat hortik haratago jundena, ez? Herriko hainbat elkartekin, taldetan, tabernetan eta eduki duguna izan da harrera superona eta hori, nik hasieran imaginatzen ez genuen gauza bat, ez? Eta herritik aparte ere, beste garagardogile askorekin egin ditugu kriston harremanak, feria askotan ibili gera, eta hasi ginen feria batean 2 garagardorekin ordizian eta azkenerako 9 garagardo ezberdin egin ditugu 3 urte erdi hauetan eta egia esan hori laburtzeko olako zerbait izan da Iger, ez? Azkenean proiektua sortu zen ere, Ibaiak pixka eta azaldu duela, ez? Herriarentzako garagardo bat egin nahi genuen, azoketara jun, helburu guzti horiek bete ditugu, parrandak egin ditugu, ondo pasa dugu, azoketara jun gara, eta orduan erabaki dugu pixka bat ere gure nahi genuena lortuta zehola, eta orduan bukaeratxo bat ematea. Bai, egia esan oso ondo, nik uste dut gainditu duela gu pentsatzen genuna ere, ez? Eta guk hasieratik nahi genuen hori, saiatu ginen hasieratik elkarte eta herriko taberna ezberdinetan eta pixkate presentzia hori egotea, eta bai. Eta egia esan, ez dakit, gu sentitu gara superarro, ez? Hor saiatu gara hasieratik hitza, Hondarribiko hitzekin ere izena ematen garagardoiei eta horrela, eta egia esan, izan du da kuerga polit batzuk egin ditugu eta oso ondo, egia esan harrotasunez, Oso polita. Oso balorazio polita, azoka asko, lagunekin ere, Iger festa asko, Hondarribiko azokan ere hemen egotea, azoka sortu izana, eta hemen egotea ere, plazer bat izan da. Eta kalean ikustea gure garagardoa edaten jendea ere, goza bat izan da. Bai, egia esan bai.